bederatziren lehenengo urtean, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, baldia agertu zameatzik aldian. Handia bazan ere azkari bidean, Goitakan zebilan juan etorrian, ondara harratu azmurgil ikaran, zorria zestan eta aieken du nahian. Ikusi zutenian ala zebilela, behian joan zien traineruen bila, arpolta dinamita eta sokabila, aguro ekartzeko eza jendeia. Los traineros joan ziren patroi banarekin, Mutil bizkabita ingustizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Urana Atzaga eta Manterolarekin. Baliak egindako saltotan barrua, zidan izugarri eta ikaretzekoa, Atzera egin gabe hango arriskua, arpoliak inzuten antziren angua. Hortzalupa jiran da erdian balia, gizonek egin zuten ornaiko pelea, ikusi zuten ian hiledo itoa, legorretik anbazan bibat eltzadoa. Metro luze gerrian marlodi, Guztin para lauza baralbuetan paradi, Espainetan bizkarrak beste hierabi, Horrazia bezala izetan ederki. Zamila berreun arrua, beste berreun indaita tripa barrua, Justizian ezertzegon bat ere galdua, Dinako zeipezetan izan zen zaldua, Gertatua jarri zeteriaren alde, hau horrela ez da zan jendeari galde, Ora oriotarrak ezan hildur gabe, Gertatua jarrira eginaren alde, hau horrela ez bazan jendeari galde, bihotzez posturik anatzen itzu gaude, Ora oriotarrak ezan hildur gabe.